arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko kanta berri bat on bat, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan, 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 honetan. Laupa bost akorde jota, gitar zarronekin, dantzatzeko doinua ez dugu besterik. Bilaguneko kuadrilla, izerdi batzetan, nahiko izango dira arratsalde honetan, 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 honetan. Taupadetan dut bihotza, dirua galtzetan, dantzaiteko gogoa daramat zainetan. Gitar bibolin doinuak, jarraituz badaukat, divertitzeko gaia arratsalde honetan. Bueno, kaixo Aragonen Telebista, hemen gaude Euskararen astearen egun nagusian, dakizuen bezala aste honetan Bailaran Euskararen astea burutu dugu, Irulegi Euskara taldeak antolatzen du urtero, urtez urte, udalaren laguntzaz, Bailarako udalaren laguntzaz, eta astean zer hainbat ekitaldi izan ditugu, hemen gaur nagusia dugu goizetik, izan ditugu pailazoa, etorri dira Pirritx eta Porrotx, etorri dira Goazeneko lagunak, astean zehar. Atzo txirrindula martxa egitekoa zen, baina egia da lagun ez dugula oso lagun eguraldia. Eta, ikusten duzuen bezala hemen, jendea unitz bildu da, Mutiloako plazara. Erramerra dago aurten Mutiloan egiten ari garela Euskararen eguna. Ze, beste urte batzotan saiatzen gara herriz herri joaten, Bailarako herri bakoitzen egiten urte ezberdin batean, ez? Eta gaur Mutiloari egokitu zaio. Eta hemen goizetik ditugu hainbat jarduera. Badugu, aurpegia margotzeko tailerra, herri kirolak ere egiten ari dira hemen Gibelean. Eta hainbat gauza izanen dira goizean zehar, gero dantzari txikiek, Bailarako dantzari txikiek ere dantzatuko dute. Erraldoien konpartsa ateratzekoa zen, baina aipatu bezala eguldea kaskarra izan da. Baina gero, behintzate Bazkarreto gestionatu elkartuko gara, goizean aritzen garen guztiok. Eta emango digu aste zoragarri honi bukaera, merezi duen bukaera, bai? Hori beti ere Euskara ardatz eta, Euskara bultzatuz. Dakitenok hitz eginez, bai? Harreman berriak sortuz Euskaraz, eta ez dakitenak saiatu zentzuten eta gutxienez haien parte hartzearekin historia bultzatuz, bai? Denon hizkuntza den Euskara, gure Euskara. Animatzen zaituztegu, aurten berandu bazabiltzate, hurrengo urtean etortzera, guregana elkartzera, zuen Bailaran, hori, gure komunitatea guretan handiagoa izan dadin, eta ongi pasatzera. Esker mila eta badakizue, hemen gaude, hurbildu. Honetan, honetan. Festaz, festa, musuak irribarrezka, zuilek iskur galaia, eta nizak hildu neska. Zen izezu, gorputzera zenbat mezu, zalantzak balantza dira, ta komplexuak komplexu. Pentsa ezina naizela, nola pentsa dezakezu, errezago maiteko dut, zuk maite badezu. Zatoz,
zilek iztun zatoz beltzaran, isiune hauek uler ditzadan, etorkizuna ez da iragan, Espainiak lehorankak dardaran, azkenik ez duen azken boladan, gauak oparitu digun baladan, bilnazazu zure begiradan, ikusten nauzula ikus dezadan. Azte, gauak heltzen dira gazte, baina libre izateko, nor da noretan hor azke. Zelur zezu, jakin minak atalezu, neska guztiei horrela, begiratzen aldiezu. Pentsa ezina naizela, nola esan dezakezu, pentsagarri izango naiz, pentsatzen badezu